musikari. Bazen behin, baserri batean, asto bat lan handia egiten zuen, baina zahartu egin zen eta indarri gabe geratu zen. Orduan, etxeko nagusiak saltzea pentsatu zuen. Astoak dena entzun zuen eta beldurtu egin zen. Astoak aurrera egin zuen eta txakurrarekin topatu zen. Horrela, biek aurrera jarraitu zuten eta katuarekin topatu ziren. Hirurek aurrera egin zuten eta oialarekin topatu ziren. Eta horrela, Laura Urrestilarako bidean joan ziren. Ilundu egin zitzaien eta etxe batean argia ikusi zuten. Etxe bat dago. Bazen. Bazen. Astoa handiena zela leihotik begiratu zuen. Txakurrak dira. Eta afariak? Afariak Afariak prest. Etxetik gora dugu. Txakurra nire gainera. Gerra igo nire gainera. Bat. Lapurrek ihes egin zuten eta animaliak etxe barruan sartu ziren afaltzen. Lapurrak ez ziren gehiago itzuli eta lau animaliek musika banda osatu zuten erromeretan jotzeko. Eta labazan eta ez bazan, sardadilla, kapezuko, lazan. Eta zera abesten zuten? Astoa,
Sana.